Arratsaldeon, Legazpi, pues zehozerikeko komentatu ziren, eta saiatu behar naiz trukotxo bat egiten. Duela gutxi izan zen aste santua, hemen pasatuko genuen konfinatuak, pentsatzen eta Legazpiko jaiak ere pasatuko ditugula hemen, eta aste santuan badakizu hitz egiten dela Kristoren figuraz, eta komentatzen da gauza asko egin zitula, berein artean, ura ardotan bihurtu zola. Ez dakit posible biko dugun, baina, guk hemen badaukegu ardotxo batzuk, ze badakizue, astean zehar jungean batzuk edaten, esaten dute koronavirusenango oso nodara alkola, eta bazpadare, alkoholik ez afalta etxean, eta hartu ezakegu, hau, Marqués de Riscal, botila polit bat, Arabako Errioxa, 2014 izan zala urte bat oroa onoietako bat, eta gozen probatxo bat egitea, hemen daukagu, iturria, trampari gabe, barrendiolako ura, pentsat, eta botila hau, ikusi daiteak da, kantaren badagola, baina utxi daukegola, beraz, barrendiolako ur pixka bat sartzen dugu gure botilan, hartzen dugu kopa, saiatzen gea Kristokin gozon bezala egiten, eta ea zer ateratzen da hemendik. Hemen daukegu Arabako Errioxako ardo eder bat, kapa iluna, kapa altua, usaina fruta bere momentu erik egokienean, badakizue, zuen osasunez.